Euskarazko literaturako lanen zatien bidez, Gernika Lumoko Euskal Herria Museoak hileroko jarduera berri bat aurkeztu du, beti elkarri lotuta egon diren bi elementu batuko dituena, literatura eta ondarea. Testuetan landutako gaiei buruzko eztabaida interesgarriak sortzeaz gain, dinamika honen eskutik euskarazko irakurtzaletasuna bultzatu nahi da. Ondarea beti izan da idazle eta artisten inspirazio iturri garrantzitsua. Euskarazko literatura oso lotuta dago Euskal Herriko historia, ohitura, sinesmen, leku eta jendearekin. Hala, Foru Museoak literatura eta ondarea programarekin egungo testuinguruari buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu interesa dugun pertsonok kultura inoiz baino beharrezkoagoa den garai honetarako. Literatura eta ondarea programa otsailaren 18an hasiko da, Kirmen Uriberen Bilbao New York Bilbao irakurrita. Martxoaren 11an Toti Martinez de Lesearen Urak dakarrena obraren txanda izango da. Eta hilaren 25ean Miren Agurmea beren Nola gorde errautza kolkoan. Apirilaren 22an Bernardo Atxagaren Markak izango da hautatua eta maiatzaren 22an Martha Gellhornen Paskoa aurreko gaua lana izango da protagonista. Kasu honetan Edorta Jimenezek komentatua eta dinamizatua. Azkenik, ekainaren 17an Julen Bela Munoren hotz industriala ahaztutako pintoreak lanak itxiko du ziklo hau. Topaketak arratsaldeko 5:00 izango dira, bertara joateko aldez aurretik hitzordua hartu behar da hil bakoitzaren hasieran. 944-525-544 telefonora dituz edo Euskal Herria abildua bizkaia.eus helbidera idatziz.